Gurin etortezin, en general, soldauek. Da baitxe, emetxe azpeitxeko zen itxe, adekortan ez nina peitxik, inoen ez akortan baina. Da kero gortako, hori leuzan nien, hori frenti horraino etortzenin, nire etxe zen da tio, hori nintzen azatako norri besueten lokarxe, hartu, da, eruben. Da, orduan deuen, hori Don Jose Abadie, gurin deuen, loitzen. Lo iban, da zitxi arizen azan. Leheneko larazken joan zen hori Abadiotik, gero berretxure oizkoa duk dinioan. Da, atzalde maten hori libre eta gura etorri gura. Berretxutik etorri mizan pertik tizirre. Gurien bagantxe, da, zitxi zen. Gurin zarzaietzen orduko, begizi lotu Don Jose eta junzien. Da, nire aitzita tio, bisek horren lokartxe. Da, akabo, zer, urrengo, urrutatzen atena 6 euriban, da bakizu horren mundu eta pixu ez da gizentik. Enzegin da itxean lurre ezen danen bidea apurtu. Ba, nire tio eta tia, edo haitxe, horren lotu, itxo bier basatzatin estin da. Elgoi horra oinez, alan lotut egunin bide. Urke elbeberren zazaren eta Monkolua, ezagune, karga ustatik ezautu gina gure etxezen eta. Ize itxek hemen, da ordungo, konsejala eguen, Monkolua. Ize itxek hemen, guazen gorea. Da, guk eze bezien gizien, orduan dunatzen anten, nire aitzezanak izitxon, Monkoluan eusen, idedanak ebai, da jaso, enbien unan nunten. Guk ezkin gizien esan duen, eta tio karzela ara. Ondarreta. Eta aitzek, Monkolua jauetu, da, Monkoluan pasaban. Da, guk ezkin duen, hori zan otubri, eta hurrengo maizan azken artean, frente aurrera gine artean guztien tio zalakotan, baina ez. Gurien, osak amuletetxek izatotzena, tontortxu bat, amuletetxe bakatu eran, bai aldarri bat bide, hemen bide nauzioe. Da hortik eskumetik, zure soldagoak ez egiten zein bide larskena bakatzeko handie, edo zenean Don Jose betxik, ez egiten honik eskumeta hartu. Da, are kamililagan, gan odola. Gan odola ikusi, 206 dela eskusan magarrik. Da, haren joan den odola eola, ezkeizen tio zanala, Don Jose zana. Ez zaitu zuen ba. Baina atur zan ba, lehene ondako lekun hartzen uste kariño eta atzalde maten libre izango zen, hori gerrik ezertza horoko. Eta pertik etizier, etorri midan ere. Odon etor zan gura etor zanien, nire naiz esanak hoe batien, da berak bestin. Azkeneko geurin egin lo, abadek. Lo eban gori bai. Azkenaz gero etxin lo. Gero eruen maniolo haikora, begiz lopte. Tranquil. Dan, ekarri gure miskat. Hane, astu kortan. Mando kortan. Mando kortan, ezertutzen. Tranquila. Lo ela izen. Bai. Horri abadi horri. Mando kortan. Entzaguen? Bai. Bai. Egurrezko be. Zatzu ba, hon zate bez, haustik zan orduan ertako zan enterradorie. Darek, zerbit, hor zate bitu pau, eta nire tion botako zintxakin horrentzi lotute, ertzikera lotute. Han kontuen, etxegin orduan tio, benen tion botako zintxas, botetako zintxaskine, ez egin ala tion, ala abadi eskin zin. Urrengo frenti 19 de abril, eskin zan horri.